Arrastion guztioi, arrastion baita ere zeuen etzetatik 11 telebista bidez eta ETV-ko YouTube kanalaren bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Kokain, ongi etorriak. Bueno, badira 22 urte sortu zinetela, 20 urte, lehendabiziko diskoa atea zenutela, eta orain estudioko 7. lana, Atomika. Bueno, ze aldatu da denbora honetan, edo batez ere disko honetan zer ekarri duzue? Aldatu gara gu izaten jarraitzen dugu, baina gu aldatu gara, eta etorri gara dantza egiteko gogoz, eta Atomikarekin batera, eta jende guzti honekin gozatzeko gogoz. Hori ez da inoiz aldatzen. Esan liteke zuen diskorik dantzagarriena dela? Horretan gaude, gero igual jendeak ez du berdina pentsatuko, baina gaur da pizka proba egiteko, ez? Ia benetan jendea dantza egiten duen, ez? Gehien bat ni bakarrik ez sentitze arren. Ia hori lortzen dugun ala ez. Guretzat ala da, ia jendeak hori berdina pentsatzen duen. Lortuko duzue. Bueno, Kokain, Atomika diskoa, Mauka musikagintzarekin, geho gustatzen bazaizue, hor duzue diskoa, hor ondoan, merchandising-a, eta, bueno, besterik ez bada leteren alkandora horrekin ja, bueno, irabazita duzue publikoa. Venga, gozatu, animo. Hau batzaldea.
Bueno, eskerrik asko! Gutzako plazerra da gaur hemen egotia. Gure Atomika orkestan, jende piloa dago, euria dago kanpoan, no te jode. Baina horpegi ezagun pila badean eskertzen da. Mugitu harputzak eta dantzatu gurekin! Orain sorpresa berezi badugu. Guretzat, bihotzez oso berezia. Lehenik eta behin, plazer badelako. Artista puska izugarri badelako. Eta bigarrenez, bihotzeko maitia delako. Gurekin kolaboratzen, Miren Narbaiza.
elkarrekiko zaintza, elkarrekiko zaintza. Mi esker, haupa Kokain, eskerrik asko. Ez galdu gero 8:00 maiz kontzertuan. Haupa, miren, plazer utxa. Badera une bereziak bizitzan, eta hoietako bat da, eta unea arnastu egin behar da, benetan buruan gelditzeko, mobilez aparte, eta sentitzeko. Goazen unea hau sinistera, eta arnastera.
zerra da beste jende ikustia. Eskerrik asko.